Herritar guztientzako hiri bat lortzeko helburuarekin eta gehien daukanak gehien edo gehiago ordaindu dezala helburuarekin EH Bildutik uste dugu errentaren araberako zerga sistema bat beharrezkoa dela. Norabide horretan aurkeztu ditugu udal gobernuaren proposamenari 25 emendakin. Pentsatzen baitugu udal gobernuaren proposamenak kontrako norabidean doala. Hau da, gehien duenak hiri honetan gutxien ordaintzen duena dela. Zergaitik esaten dugu hori? Alde batetik, enpresa ezberdinei obariak ezarri dizkielako, kontutan eduki gabe zein den enpresa horien irabazi kopurua. Adibide bat ematearren, hiritargoaren gehiengoari tasa ezberdinetan 2,2 gehikuntza ezarriko bazaigu, jarduraren gaineko zerga ordaindu bar duten enpresei, kontutan eduki bar dugula 2 milioi euroko negozio volumena izan bar dutela zerga hori ordaindu behar izateko, enpresa horiei soinik 0,88 igoera ezarriko diela. Eta guk galdetzen diogu gure buruari, herritargoaren gehiengoak 2,2 igoera hori asumitu behar baldin badu, zergaitik enpresa horiek ezin dute igoera berdina asumitu. Eta beste alde batetik, aurrek urtean udal gobernuak izan zigun eta aurten errepikatu, proposamen hau krisitik ateratzeko tresna baliagarria eraginkorra izango zela. Baina urtebete pasatu denean ikusi dugu kontrako norabidean doala doazela datu objektiboak. Langabezi tasa 16,83 igo da, eta momentu honetan Bilbon 20.000 pertsona baino gehiago daude inongo laguntza sozialik jasotzen ez dutenak. 25 emendakin horiek bestelako politika sozioekonomiko bat lortzeari begira planteatu ditugu. Garraio publikoa sustatzeari begira planteatzen duguna da, txartelen prezioen gehikuntza ezin dela 2,2 baino gehiago gainditu. Udalak 3,23 igoera planteatzen du Kreditrans edo Barik bezalako txartelentzat. Eta honetaz gain, 3 tarifa berri sortzea planteatzen dugu. Super 50, hilabetekoa eta gaztei bideratutakoa. Alokainua sustatzeari begira eta utzik dauden etxebizitzak merkaturatzeari begira, etxebizitza hauek zaborbilketaren tasa 260 euroko izuna edo sama gainjartzea planteatzen dugu. Beste alde batetik, menpeko pertsonen zaintzan ardura konpartitzeari begira, planteatzen duguna da errenta altuenetan tramo berriak esartzea. Horrena, udaletzekoa den zerbitzu hau erakargarriagoa izateko errenta handiak dituzten pertsonentzat. Bestalde batetik, bilketa selektiboetan parte hartzen duten pertsonak 20%-ko obaria esartzea planteatzen dugu zabor bilketako tasan. Eta bestalde batetik, pentsatzen dugu interesgarria litzatekeela udaltegietan hileta zibilak ospatzea. Horregaitik, tasa bat planteatzen dugu erabilera hori bideratu ahal izateko. Eta azkenik, uste dugu badela garaia, momentu honetan gure hirian dauden erakunde erlijiosoei dituzten privilegioak eta obariak bertan bera geratzea. Hasi beharko ziren ordaintzen herritargo guztiak ordaintzen ditugun tasa edo impostu berdinak, eta horregaitik bai zabor bilketako tasan eta bai alkantarilladoko tasa horretan dituzten obariak bertan bera geratzea proposatuko dugu.